Listor asiatikoa egundoko triskantzak egiten ari da gure erleen artean. Gaur, listor asiatikoa harrapatzeko trampa berri bat ezagutuko dugu. Oñatitik, Jokin Etxebarria. Aitor Galdos oñatiarrak listor asiarrak harrapatzeko trampa batzuk asmatu zituen orain dela hilabete. Ikusi egin beharko da udaberrian funtzionatzen duen, baina oraingoz behintzat bikain ari da funtzionatzen. Ehundaka eta ehundaka harrapatu baititu. Bueno, ba, hemen gaude Aitor Galdos basosainarekin esango dugu, ez? Bueno, berak asmatu ditu listor asiarrak harrapatzeko, bueno, tramankulu batzuk eta berak azalduko digu zer dan, exactamente zer dan egiten dabiena tramankulu honek, Aitor. Hemen ikusten dugu, bueno, erleen inguruen, erleen etxebizitzen inguruen montadosun tramankulu bat, baina zer da exactamente eta zer da egiten dabiena? Bai, hau berez da, kaixola bat, eta gero trampa bat dakona, ba, listorra asiatikoa garrapaiteko. Hemen, etorten dianian listorrak erlia garrapaitea, horra barrure sartzen dira kaixola honta, hemen sarrera hontatik, eta hor erlia harrapaiten baldin bau, normalian gore egoten dugu. Orduan, erliakin gore egiten dugu, eta gero hor dakon zirriztortatik pasatzen dira, hemen dozen, ze honta, eta hor gehaketan dira. Eta hortik ezin jogu urten. Kasu askotan pasatzen da, hemen pasauza moguan hasiera baten, kriston presiñua duela, erlak atrebio betzien lehiken urteten, zetik euren kajatik, listorrak eurak etortzien ona barrura, eta paper erleik arrapo behipe, jako hori egoten egun, eta entero behin behin barrura sartzezien. Ordu behin jungo perdidek esan eukitzen sartzezien, eta erleik arrapo behin behin, zein ja. Eta komentadoztasuna gatik, bakarrik listora ziarrak arrapatze ditu, edo sorti okidozu behintzat, eta hangoak arrapatu ditu oin arte behintzat, ez? Bai, bueno, hau hilabete pasatxo dira onio martxan da bakarrik listorra asiatikoa ikusten dira hemen sartu diela. Hain zuzen behar etorten dira erlan bila, orduan erlan bila da torren insektu horretxe bakarrik zehaten dira, harrapaiten txu. Gainetikoak, eblixeak egos ergoz etorrezko, bitxarte honetetik pasau egiten dira, ikusten dira. Eta komentatuztazu, jarri zendun leleoko egunian bertan, jarri eta denpoak gutxia, iruro eta piku edo, ja, harrapatu zen euskala, ez? Bai, bazkal hostien ipinien egon, eta bos bat orduan, hemen iruro eta biero jauzi zian. Eta orduan, erlak urten beze honiken. Zan, torte ziela, horra, erlan batek urten gote gomuen listorrak, eta akordo behin behiz arte ziela. Ba, pesek egin behik, erleik harrapoak zartu zian. Izen behar, listorra ziarrak egin dagoena da, erlia akabatzen saiatzen da, ez? Berak jatekua hartzeko, euren kumientzako, izen lehike? Bai. Normalien honek etorten dira, erle langileako, listor langilea dianak, harrapaitea erliak horrek leuran larbandako proteina bihar izateko. Orduan, erliek entesio buru eta adonbena eta bakarrik aproteina dabe, aprobetxeetan dabe muskulua dakon zea, muskulua konpartia. Orduan, normala da harrapo, eta nunbaitea egaz urten, nengo doko adarren batea erosera, kasu honetan hemen gehaketan dira zarien normalien nunbaitean, eta hor, despedezetan dabe erlia, eta gehoiak horuz, urtaten dugu, euren abisaldea. Izen be, listorre asiarra espezie inbasore bada, inbaditzaia bada, eta sekulako indarra hartzen dabe, ez? Bai, hasi zen Frantziatik sartu zen ona, eta poliki-poliki Gipuzkoan iparrekialdetik sartu zen, eta bai, zabaldu da Galizia, eta ja, bastante behera zabaldu da. Eta kriston triskantzak egiten dabeela? Bueno, erlauntzatan eta erlia dakonan dako, bai, erlian dakonan dako, aurten adibidez kriston presiñu onda, eta erlauntzak erlak urteten ez dauela, beti dozena bat listorreok eixe hor inguruan, eta presiño hori. Geo naturan beste insektuetan ze eragin egiten dauen, ez da ize kerketa hit dauen, ala ez dauen, baina fijoan be, zehengo, ala, zetik honek azkenean, holako abisa hundi baten, hainbeste listorre honda, horrek proteina asko bie, beha. Zuke aparatu hau imeta duzu, esan duztazu, hau dala leleoko modelua, ez? Ben ikusten duen leleoko modelua eta hor dago bigarren modelo bat, hor bigarren saski bat bezala daukolako, ez da? Baina patente hau, ez dago ezu patentatzeko asmorik? Ez, hau albaldin bat jentiak ine eta behan problema txuari soluzinua muteko balixo baldin bat xeo, ba... Hola, ipiniku interneten beste tipo bat egiatzen oztan
behai plano pasau izki, ordenadore pasako zituela, eta deskarga libre moan itxipiniko ditu, eta baten batek itxi eura aldien bau, itxiko, baina zamurra dira, orduan horregatuko dira. Bueno, azken finean, bilatzen zabizena pixka da, zuri on injotzun gauza bat, ba, beste erlezain batzu egin be, on eitxiaz. Hoi da, azkenian holako espezie inbasorien da kontrata bakoitzak behar galdo bueno, enbi hau. Eta nahi, bueno, nahikua, zamburra pentsatzen hau iki eta okurri hori izaten da, bueno, besta batzuk albaldi mago horrekin aprobetsa iki, ba, aprobetsa, dizela. Bueno, ba, eskerrik asko danatik, Aitor. Vale, ez da zeatik. Aitor Galdosek listor asiatikoa bere trampa nola erortzen dan erakutsi digu. Baina listor asiatikoaren kabi bat ikusten dugunean, zer da egin behar dena? Horretarako, Mikel Arrañaga suhiltzailearen gana jo dugu, berak azalduko digu. Zein da protokoloa jarraitu behar dana, listor asiatikoan kabi bat ikusten danean? Bueno, nik lehenengo esango nukena da, erritxarra izateko, bere udaletxea juteko abisua egotera. Udaletxe bakoitzak dauka pertsonala edo teknikari bat zea, gai hori zea jorratu edo gestionatzen da bena. Zago nuke baiara hontan, udaletxe guztiak duketela itzarmen bat inda deba garaia landa garapen elkartiakin, eta itzarmen hortan udaletxe bakoitzak langile bat ipintzen dau, eta landa garapenak ipintzen dau langile kualifikatu bat izango dina, ez? Daukana formazioa eta baimena erabiltzeko biozidak eta gauzak, ez? Orduan, udaletxea jakinean da honean, udaletxeko teknikari horrek itxendu dena da filtro bat pasau, ez? Eta da, ikusi duen o jakinean jarri duten erlauntza kabi hori leku arriskutua balima da jendearen zat, eza, urgentea balima da eza, kentzea, ba, parke baten ondoa, eskola baten, edo jendea bizidan inguruan da honean, ez? Udaletxe hortatik ja deribatzen digute guri suhiltzaileei. Bestela, balima da, bueno, denboran atzeratu daiteken gauza bat, ez talako urgentea, landa garapeneko teknikari horrekin, astean behin lan egiten duela hortara dedikatzen dela, horrek udaletxeko langile horrekin kenduko zuten edo biozida sartuko zioten. Langile honek espadie iristen, ba, alturagatik edo beste zerbaiteatik espadogate akzesoa kabira bai kentzeko edo bai benenoa sartzeko, hori be suhiltzailei deribatzen digute. Orduan, jendeari esan behar jakona da, bat bira ez deitzeko, baizik eta udaletxera jotzeko direktamente, eta gero eurak bideratuko zaitzuela bai zuei, edo eurak izango diena kenduko da bienak, ez da? Bai, hori garbi gelditxu egitela. Udaletxia dauke lehenengo ardura gestionatzeko kabi horrena, eta ere dauke langilea horta izendatua, dedikatzen dana. Zelan jakiten dago herritxarrak? Zuek ja ikuskatu duzuela kabi hori, listoran kabi hori, edo ez, ondiogan ikuskatu bari daura eta abisau inbidala segituan? Ba, protokolo inoak esate dozku, ez, kabi bat zein da honean, ikuskatu da honean, ez, marra berde bat ingo jaula behian, edo inguruan, ez, eta neutralizatua da lima benenuakin, eta normalian neutralizatzen da ezin dalako kendu, ez, neutralizatu da honean, marra berdian ekiz bat inaz, marra gorri bat. Argi dagoena da, bakoitzak bere kabuz, ez dagoela sekula, bera alegin jo biharrik, ez? Ez, a ber, nik esango nukena da, eta esperientzian arabera, listorra ez dala erasotzailea, baina bai defendatzailea. Orduan, berai erasotzen badiozu, erantzun gogorra bueltan etorriko zeizula. Bai, beak eta bai kabikoak, ez? Orduan, ba, bueno, arrisko hori da hola, ez? Zu berana erasotzea jute maza, ba, bueno, ba, bueltan ondia etorri ez zuzu. Eskerrik asko, Mikel. Baina, zorreatik.